Eta udalerri Euskaldunen mankomunitateak UEMak urteroko batzarra egin du gaur Otxandion. Euskalgintzako ordezkaritza zabala batu da gaur Otxandion eta Martin Aramendi UEMako lehendakaria etorkizuneko erronkez mintzatu da. Ezinbestekotzat jo du 10 neurri indarrean jartzea ahalik eta lasterren. Batez ere, geldialdian dauden herri hauek eta dagoeneko batzuk atzeraldian sartuta ere bai, egoera hori iraultzeko ezinbestekoa delako neurri horiek berehala indarrean sartzea. Ez dira neurri lorrezinak, gure ustez oso egingarriak dira, borondate kontua da horiek martxan jartzea, eta espero dugu datozen asteetan eta hilabeteetan neurri horiek aplikatzen hasteko moduan izatea. Udalerri Euskaldun txikien jarduna, bizitzeko arnaza ematen diguna. Hey!